Arratsaldeon, penaz, ezin dut hortxe egon, baina bideo honen bitartez egongo naiz hortxe eta konektatuta seguraski ere egoteko aukera izango dut eta zuekin ospatzeko urteurrena eta ospatzeko ere egin genuen ariketatxo hau. Ainoak xaxatu ninduen eta egia esan oso pozik bidea ederra izan delako eta uste dut emaitza ere. Urratuen arrastoan izena jarri diogu bilduma literario honi eta pixkate ariketa bazan eskatzea hainbat sortzaileri, UEUn ekarpenak egin dituztenak, edo lanean egon direnak, edo hainbat sortzaileri eskatzea unibertsio literarioak sortzea UEU testu inguru zutela, ez? Alde hortatik oso ederra da liburu hontan sartzea eta pertsonaiak ikustea ikastaro batean, eta ikastaro batean beste pertsona batzuekin dituzten gatazkak kontatzen dituztela, edo poema batzuk entzutea UEUren aldeko mezu ederrekin, bada halako ibilbide literario bat egiten dena pertsonaien bitartez, eta hotxe literarioen bitartez, Larraunatik, ze Larrauna agertzen da, baina agertzen da Biarritz, agertzen da Baiona ere, eta gero bukatzen du amaieran badago UEU etorkizunean asmatzen duen, UEUko etorkizun bat ere asmatzen duen narrazio bat, eta badu iraganetik, badu etorkizunetik, eta urteurrenak ere badu hori, iraganetik eta etorkizunerako asmotatik. Eta muxo handi bana guztioi, eta batez ere ospatzeko dugu iragana, eta ospatzeko izango dugu ere etorkizuna.